motz geratzen zaizkie. Beste askok aldiz, eguzkia sartu baino lehen lo hartu nahiko luketen. Ahazteko dituztenak amets bihurtzeko. Erosketa, eskola, trengeltoki edo etxerako bideak gurutatzen diren kale kantoian, bada 24 orduko egunari musika oparitzen dion emakume bat. Sekretua kontatuko dizut. Musikari batentzat karea da eskolarik onena. Oso gaztetan hasi nintzen ni ere saxofoi hartu eta Euskal Herriko hiri eta herri desberdinetan jotzen. Eta ikasten. Bai, entzuteko prest, ikasteko prest. Bagoazen legitiora, zeni bertakoan ez zaitez. Zure adinen eukala, akionak saxofoia oparitu eta orduan ikasi nituen legitioko kaleetan, hango musika eta dantzak. Ezagutzen dituzu.
Ala, zeuna Bizkaiko dantzak, eta ze alaia musikak. Gustatu zaizu ikusi eta entzundakoa? Horixe izan zen, nik dantza eta musikarekin bizi nuen lehen istorioa. Kontatu beste bat. Neskatoa nintzenean, enitzen ikasle hona egia esan, eta liburuak baino maiteago nuen kalea. Gurasoa gordea, horrekin erabat adosez eta Altsasura eraman ninduten. Han, mendian, bazen azti zahar bat, eta sendabelar ukendu eta edabeak sortzen eta lortzen irakatsi zidan. Goizez lana gogotik egin eta gero, arratsaldean herrira jaisten nintzen saxofoia hartuta, eta hantxe ezagutu nuen nafarren umore eta erritmoa. Bikoteka, borobilean, jantzi ilun naiz koloretsuz, apartak hauek ere.
ikaragarri ikasi nuen Altsasuko aztiarekin. Oso jakintxua zen, eta Euskal Herri osotik heltzen zen jendea bere baserriraino, sendagai eta aholku eske. Bazegoen bat baina oso maiz etortzen zena. Gasteizko neska eder eta lirein bat zen, eta ordura arte zertzen ezpanekien ere, uste dut harekin maitemindu egin nintzela. Hala! Bai, gertatzen da, eta Altsasu atzean utzita, bitan bentsatu gabe joan nintzen Gasteiza, neska eder eta lireinura konkistatu nahian. Konkistatu aldiz, Gasteizek eta Arabak konkistatu ninduten ni.
Seguruenik, inoiz ikusi dudan onenetakoa bai. Eta zer gertatu zen zuen maitasunarekin? Ez zela posible izan. Horregatik, musikara eta dantzara lotzen ninduen maitasun horri helduta jarraitu nuen. Tamalez, Aionak oparitutako saxofoia hautsi egin zitzaidan, eta ezinezkoa zitzaidan abesti gehiago ikasi ahal izatea. Eta zer egin zenuen, etxera itzuli zinen? Ez, nire bidean aurrera jarraitu nuen. Ba kontatu! Beno, enteratu nintzen Zuberoako bazterren batean bazela errementari bikain bat, musika instrumentuak eta konpontzen eskarmentua zeukana. Haren bila abiatu eta bidean entzundako eta ikusitako guztiak ondo gorde dituen nire buruan.
Euren dantzak bezalaxe, jostariak eta umoretsuak dira xiberotarrak, baita errementari hura ere. Azkenean, topatu eta berria bezala utzi zidan Aitonak oparitutako saxofoia. Orain lasai asko jo nitzakeen ordura arte ikasitako eta ikusitako guztiak. Kontatu beste bat. Altsasuko aztizarrarekin irabazi nituen txanpon guztiak bukatzen ari zitzaizkidan, eta bizirauteko txanpon gehiago irabazi beharra neuzkan. Baten batek aipatu zidan kostaldera bidaiatuz gero, diru desente irabaz nezakeela kalean nire Aitonak oparitutako saxofoia jota. Horrela, Nafarroa beretik barrena iritsi nintzen Lapurdira.
Ez daukat askoz gehiago ere kontatzeko, Lapurdiko kostaldean, bertako doinuen erritmoan, dantzan hasi, eta poliki-poliki itsaso zabalaren mugari jarraituz, azken lurralde honetara iritsi nintzen, Gipuzkoara. Eta nola ez, gainerako guztietan bezala, hemen ere badago zer ikusi eta zer ikasia. Saxofoia hartu eta hankak astindu.
kontatu dizkizudala kontatu beharreko guztiak? Nire bizitzan, dantza eta musikari esker, ohitura zaharrak ikasi ditut, lanbide berriak ezagutu, maitemindu, zailtasun eta oztopoei aurre egin, eta leku eta jende berri asko ezagutu. Jo, nik ere hori guztia bizi nahiko nuke. Badakizu, dantzari lotu eta hasi bide guzti hori egiten. Eta agian, egunen batean, zu zeu izango zara niri beste bat kontatuko didana. Bale, badakit nondik hasi. Tolosan, nire herrian. Inauteriak dira gehien maite ditugun festak. Eta oso ospetsuak mundu guztian. Ikasi nahi dituzu gure kantak? Kontatu ba,